Gaurkoan Oiaso museora gerturatu gara eta gaurkoan bertan gaude izan ere itzaki berezi bat dugulako, izan ere duela gutxi termak inauguratu dituzte bertan eta onera gerturatu nahi izan dugu atzetikan egin den lan guztia ezagutzeko eta pixka bat prozesu hau nolakoa izan den errepasatzeko. Eta horretarako nola ez, kameraren aurrean jarri ditugu bai Juanjo Jimenez eta aizpeagoenaga xehetasun guztiak ezagutzeko. Beraz, bikote lehenik eta behin imaginatzen dut musearentzat albiste garrantzitsu bat izango dela, termin inaugurazioa jada behintzat, errealitate bat izatea, ez? Bai, bota, Juanjo. Bueno, zalantzari gabe, momentu oso berezia da guretzat, oso garrantzitsua. Azkenean dauzkagu termak ikusgai, publiko guztiarentzat. Termak orain dela urte asko deskubritu egin ziren, arkeologoek indusketak egin zituzten, azkenekoa 2005-ean, eta azkenean dauzkagu ja ikusgai. Next funtsen laguntzarekin aurrera eraman da egitasmo hau, musealizazio egitasmo bat, eta hiritarrei posible diegu eskaini azkenean errematara aztanategi bat Irungo hiriaren erdigunean. Hori da pixkat azpimarratu ere behar duguna. Ez dela erraza Euskadin aurkitzea gure hiri baten erdigunean errematara garaikoa aztanategi bat. Orduan momentu oso berezia eta garrantzitsua guretzat. Egia esan, ni museoan ere 2006-tik lanean, ikusi ezagutu egin dut beti aztanategia atzealdean estalita, eta hunkigarria da ikustea azkenean aztanategia ikusgai publiko guztiarentzat. Egia da, gogartzen dut 2019an etorri zen alkatea, eta esan genion, alkate. Honek ezin du egon estalita. Berez, museoan dauden pieza asko hartzen dute dimentsio handiago bat aztarnategia. Gauza bada, leiho baten atzean dauden piezak zoragarriak, hautatuak, eta beste bada aztarnategia. Bertan, esaten duzu, museoa hemen egotearen arrazoietako bat aztarnategia hor zegoelako da. Ordan halako baten ikusten duzu, lur hori, lur zoragarri hori ikusten duzu estruktura guztia. Marrazkietan ikusten zenuena, ikusten duzu benetan harritan. Da horreken baten dio dibertsio oso handi bat. Gainera, irudeko, badaude halako pantailak, eta irudikatu dezakezu egoitza gutxi gora bera nolakoa zen. Ez nolakoa izango zen estetikoki, baina bai estruktura horrek ze dimensio edukiko zuen, eta ze forma, eta nondik sartu, eta pixka bat irudikatzeko eta ikusteko nolakoak ziren termak. Eta orduan, bisita, zu sartzen zara museoan beti bezala, sartu, ikusi museoaren pieza horiek, eta halako batean, hor sartzerak gauza asko ulertarazten dizkitzu, ez? Nik uste dut oso eskertzekoa dela, esate izu, 2019an alkateri esan genion, horrek ezin du estalita egon, horrek ez dauka zentzurik, eta eskertzekoa da alkateak eta lehengoak eta oraingoak egin duten ahalegina hori aurrera eramateko. Eta benetan, termak irekita aurkitzeko, etorri sartze. Hori da, azkenean garrantzitsua da, ez? Museoan dagoen guztiari zentzua ematen diolako, eta bai ikusi dugu, prozesu luzea izan dela, ondo aipatu zuen moduan, etzelako atzo aurkitua izan zen zerbait, eta hori guztia gaur egun musealizatzeko lan handia egon da atzetikan, ez? Bai, eta esate baterako orain etorriko da Zohartze, bera izan da, bera itu da industen, pasa, eta komentatzen zuen, Zohartze komentatzen zuen, hori gero berak kontatuko dizue asko hobeto, baina komentatzen zuen nola hortik aurrera gehiago dagoen. Eta gu bai jaso ditugu bisitari askoren iritziak, ez? Esaten du kontatzen diguten, nire umetan hor bizi nintzen, eta kontatzen zigun nola umetan jolasten, lurrean jolasten, lurrarekin eta txamponak agertzen zitzaizkien, txampon erromatarra, eta beraientzat omentzan oso normala. Eta orduan, hor badago, gehiago dago, gertatzen dena ea, nola industen den hori, ez? Baina bai, nik uste dut oso polita dela ikustea dagoena, irudikatzea eta gainera informazio handia ematen du. Eta gero oso gauza handia da Irunen egotea, ez? Irun bilakatzen da neurri handi batean, bai Euskadiko eta bai bereziki Gipuzkoako arkeologi museo bat. Baina arkeologi museo bat, nun bertan piezak edukitzeaz gain,
industu den kokalekua dagokala, ez? Eta termak, jende askok esaten du, brometan esaten digu, ez? Baina termak irekiko dituzue, baina bainu jantziak joan diteke, ez! Bainu jantziarekin eta toallarekin ez etorri. Terma hauek ikusteko dira, duela 2000 urte, zeuden egoitza, eta horrek erakusten dizu ze hiri eta ze aktibidade zegoen. Oiaso, garai hartan, meategiak zeuden, eta hirugurutzetako lanak bukatzen direnean, ikusi ahal izango dugu erromatar meategi hura, gero historian zehar nola 20. mende arte irikita egontza, gero ikusi dezakegu portuaren, hemen museoan dagoen egoitza nolakoa zen portua, ze funtzionamentu zeukan, eta gero piezen bitartez daukagu eguneroko bizitzaren informazioan. Santa Helenako nekropolia, bere pieza zoragarriekin, esan nahi, guzti honek ekartzen dizu, laguntzen dizu irudikatzen, Oiasok ze garrantzi zeukan. Hori da, eta batez ere lagungarriak izango dira, ondo azaltzen zuen moduan, imaginatzeko, norakoa zen, orduan termez egiten zen erabilera. Hori da. Eta terma horiek, etzen gauz herri txiki bat Oiaso. Oso handia zen, movimentu asko handia zegoen. Zergatik, bestela termak elirateke egongo. Terma nahiko ohikoak ziren erromatar munduan, baina hemengo termak importanteak dira, gero kontatuko dizu ez hartze, baina importanteak dira. Eta oso ezaugarri bereziak dituzte. Esango nuke, maten digula aukera, museoko bisitariei aztanategi bat in situ ikustea. Baditugu ere Santa Helena ermita, nekropolia hor, bisitari datuak eskaintzen ditugu. Baina, zuzenean musua etortzen dena, badauka, erromatar aztanategi bat hor ikusgai, eta gainera, erakusten duena ere oso ondo, erromatar kulturaren elementu oso garrantzitsua, ez da, bainuak ze garrantzia ematen zioten bainuari erromatare munduan, eta ez zela bakarrik higiene kontu bat, hor ere bilakatzen zen toki bat, neurri batean harreman sozialak ere garatzeko, testuinguru batean, aisialdira lotutako testuinguru batean, eta horrek ematen digu ere aukera, hobeto ere esplikatzeko erromatar bizimodua eta bere ezaugarri nagusiak orokorrean eta baita ere nola zabaldu egin ziren bere imperio osoan, provintzietan, eta baita ere lurralde honetan, non Oiaso leku estrategikoa zen, eta oso ere esanguratsua da ere, momentu batean, orain dela 2000 urte, ez dakit, inguruko agintariek, pentsatu zuten beharrezkoa zela terma batzuk eraikitzea. Hasiera batean bazegoen batzuk, txiki batzuk, hori ere zoratzek ere esperitu dezake hobeto, eta nola momenturen batean eraki zuten, edo bintzat, badirudi, handiago batzuk altxatu zituztela, orain, aztana gehienak orain ikusi itzazkegunak, bigarren fase horren aztanak dira, eta zalantzari gabe hori esan nahi zuen, nolabait, beharra zegoela eta eman nahi ziotela Oiasori, nolabait horako hiri kutsu bat, hiri bizimodua ere bultzatzea, merkataritza bultzatzea, portuare eraiki egin zen dirudienez gara historiko berberan, eta zalantzari gabe momentu oparo bat izan zen Oiasorentzat termak eta portua eraiki zuten momentua. Kuriosoa da, eta gero esango diazu baietze ez, baina ni pentsatzen dut, duela 2000 urte, terma horiek irekitzeak suposatuko zuen revoluzioa Oiasoko edo hemengo jendearentzat, hemen bizi zen jendearentzat. Seguruenik gauza oso handia izango zen, oso nik imaginatu dezaket hemen herri txiki batean polikiroldegia iriki zanean, piztinak, jendea ez zegoen ohituta horretara, herriko jendea bainu jantzian ikustea, esate baterako, eta orduan nik uste dut terma horiek irekitzeak sekulako revoluzioa suposatuko zuen garai hartan Oiason, seguru nago. Eta orain berriro irekiko dienez, jendea gonbidatuko dugu bertara hurbiltzea, eta ezagutu ditzatela, beraz, 1000 esker, eta orain berarekin jarraituko dugu. Hori da. Jarriko dion mikrofona, ez moztu, bikat, hori, ez. Pasa, aurrera.
Bai, hori da, azkenean beraiekin ari ginen, hori, kontatzen, ez? Zeinen garrantzitsua den, Irunentzat horrelako, eraikin bat eta instalazio berri batzuk irekitzea. Berak aipatu digu, zu lanean aritu zarela bertan zuzenean, konta iguzu zein izan da bertan egindako lana? Bueno, guk, egia, honek azkenean dara, nikola ikusten dut, 30 urteko prozesu baten bukaera. Ia duela 30 urte gutxi bera, topatu zela lehenengo aztarnak, orduan, hor arkelan egontzat, eta mertxukte garen talde egontzan hor atzetik, eta gauzak iten zundak eta lehenengo, eta gero ikusi zuten hemen zeo zertzeola. Eta zeo zertzeola, labe baten aztarnak topatu zituzten, eta esaiteke, hemen zeo zertzeon. Orduan, hortik anzizien, zundak eta batzuk egiten, eta ikusi zuten opur esplikatu, lur bat zeola, zoru bat zeola, eta hortik gutxi gora, pixkanaka, ikerketa lanak egiten, azkenean 2005an egin zan indusketa handi bat, eta topatu zian, berezia, terma guztiak. Bintzat, oain, ikusgarri izango dana. Gukin dugun azkeneko urtabetan izan da pixkat obra egindako, orain, erekin behirreen obraren jarraipena egin dugu. Eta ikusi dugu, termak jarraitzutela, espazioetu bezala, iparralderuntz termak jarraitzen dutela. Ez dakigula bendikan zenbateko dimentsio izango dituzten termaren segurtasuna ez dakagu. Hoixe da. Terma bazi joazten iparralderuntz, musea gontokiruntz ere egongo zian termen jarraipena, baina, industriarko litzateke, eta kasu honetan ezin da, baina, igual, iparralderuntz jarraitzea egin duzten mendikan urtatutara, behar bada, egin daiteke. Horixe da, baina behintzat, orain arte topatutakoa, garrantzitsua da, batez ere, asko ikusi daitekelako, ez? Eta pentsatu behar dugu, Gipuzkoan ez da gorra, Gipuzkoan eta Araban eta baina Gipuzkoan ez da gorrelako aztarnategi bat. Orduan da, oso garrantzitsua da. Oso, guk ez gara konstiente, ez gara konstiente guk hemen dakaguna. Gipuzkoan ez dago bestik. Eta gaur egun bertara hurbildu zer ikusiko duguna ikusteko, lan asko egin bar izan du da atzetik. Askotan ikusten ez dena eta imaginatzen zaila dena, ez? Bai, eta azken ordu asko dira, eta arkeologia ez dela lan eroso bat. Egura ditxarra, bero asko, euria, da, azkenean lortzen da, sorteak hago, gauzak hemen topatzea. Hori da, eta beraiekin aipatzen genuen bezala, Irunentzat oso garrantzitsua da, aurkikuntza hau bertan egitea, ez? Azken finean, bertako historiaren eta iraganaren informazio asko ematen duelako. Hori da, ikusten dugu bizizian hemen Oiason, duela 2000 urte, azkenean ematen dugu informazioa, jakiteko nola bizizian hemengo biztaldeak. Beste puntuak hau ikusteko azkenan termekin, nekropolisarekin, meategiekin, portuarekin, ikusten dugu, lortzen dugu, pixkat igual, argazkia konpletoagoa izatea. Hori da, garaiko hiriaz, ez? Hori da, bai, hoxe. Bale, mila esker, nik uste... Zer gehiago aurkitu duzue, zer aurkitu dituzue, kontatu iteko? Bai, hori da. Ez, kasu honetan, topatu eguna izan da, terma jarraitzen dutela iparralderuntz, ura nondikan etortzen zen gutxi gora bera, kanalez abastezimento ditzen da eskuzkiozak, nola ditzen da, ure karpen horren kanalak, baita ere, ura nondikan juten zen gutxi gora bera, dakigu, juten zala, logikoa da ere, estuarioruntz juten zala, eta, gero dago materiala, pixkate, marmolezko lako zatitxoak, alabastrokoa ere, termetan egon daiteken elementuak. Baita ere, luzarna batzu, azkenean argia behar zuten, eta horrelako elementua. Hori da, azkenean aurkikuntza garrantzitsuak eta erakusten dutela, dimentsioen nolakoa den. Hori da. Oso pozik gaude. Ze ondo, orain egindako lanaz disfrutatea tokatzen da. Mila esker azaldutako guztiagatik hiruroi, eta hori, gonbidapena egingo dugu, interesa duen guztiara, bertara hurbildu dadila eta ikusi ditzatela. Zerbait gehitu nahi duzue? Bai, hau baina maiatzan emango da. Orduan, da, aste santua eta hori ondoren. Bai, hori da, baina hortan zabiltzat ez, termak ezagutarazteko eta mundu guztia betara gerturatzeko gauzak antolatzen ez, beti egiten duzuen bezala. Zinatuak eta tailerrak sortu egin ditugu, bereziki zentatuta termetan, aste santuan eta Pasko astean egin ditugu, eta ero jarraituko dugu udan zehar ere, zirazki eskaintzen ere jarduera berezi horiek. Eta zalantzarik gabe, hori beti daude elementu horiek, irudimentsioetan hipotetikoki ikusteko nola izan zitezkeen terma horiek, daude ere sistemak aparagailuak musuan ere jarraitzeko bisitak datu hori. Tableta,
Vamos, museora gerturatzeko aitzakirik ez da falta beti bezala. Mila esker hirukote eta ikusiko dugu ea nolako emaitzak ematen duen honek. Eskerrik asko. Mila esker.